Arratsaldeon, Laiziar zale, zar zein gazte, zelan zabizie, beste astebete hemen gauz, Isorta tropikala aurkezteko asmoz, eta hausnartzeko asmoz. aurkezteko. Eta tradizio bilakatu da moduen, asteko eta behin, pasau dugun astie errepasatuko dugu. Aste hau laburtxo beda, badakizue gaur programia eguenez gabitz laiken, baina bueno, esan aldugu aukin jogule aste bat aldakorra. Aukin joguz temperatura epelak, freskura puntu bape bai, ez dakit fijauzarin, baina gaur goizien hanbotok puntie zuri aukin jau. Zurdeize eta elur puntu bape bai esango neuke, bai gabaz lauterdize bostak bueltan zaparratxoa bota dau, temperatura hotzekin hartu dau eta, bueno, justuen edurrela batz pizkat botateko lehen egin jau. Begire bilinaz eta temperaturak hoizen goizeko lauterdize bueltan 0 graduko egizien di, osea, que hanboton be zeropetik egongo ziren da horrizek zaparradi horrek zuritu dauz bazterrak. Laixi armeteko datuik dio. Bai, euskalmetekuek laixi armetera ekarrikuek. Bai. Eta zer dat horrengo egunetan? Ba, negue. Negue amaitziaz batera, negue etorriko da. Bai, gaur eguen gabaz hasike, euritera joko dau, ganera, temperatura fresko samarra hartuko dau bai erdi eta bai goi geruzetan. Da gaur gabien, 8-9 metrotik gora edo edurre aukingu, Horti bera ez. Horti bera momentuz ez. Gaur gabien edurre botako dau eta bizarre egun guztizien be bai. Bizarre gizia eurik egizien dauen sasoien, goizetan temperaturie pizka tepela bitxengo dala eta 1000 metrotik gora ero zurituko dau. Hortik gora sentimetro desente botako dauz, ogoitik gora esango eunkez. Eta gero, bizarre berdi ostetik aurrera, orduen bai igerriku zelan temperaturak berantza doi esan enpikau esaten dana. Iparreko aixie esartuko da. Iparreko aixie, iparreki aldeko toketsuaz. Europatik zuzen. Europatik zuzenien horiok, eta horregatik, izango da, hotza, baina esain ezie. Aizie horrek itxosuen ganetik oso tarte txikize paseuko dau, eta orduen humedadi hartzeko tarte txikize haukingo dau, baina... Hoize, hotza eta jausten dan gitzi hori ziku, baina bariku iluntzitik aurrera 500 metrotik gora inguruen edurretan izango da eta zapatu goizien hotzarra boko dau eta pizka beratxo egin leike, 400 metrotik ero gora edurretan izango da, baina gitziengo dau eta posturiengo biharko baneuke, esango neuke, ez da bela zurituko, 8-7 metrotik bera ez da bela zurituko. Orduen zer, bainu jantzie gorde biot eta polainak atarako guz? Bai. Ze bainu jantzize, bueno, ez eizu gorde bainu jantzize, ze datornaztien, martitzenetik aurrera barrio egoiziek etorteko asmuedeko, bai, temperatura epela barrio atoz eta euskiz haukingo, orduen ez eizu ez gorde. Oin da mix bat, egun batzuetan pizka freskongo da, urrenguetan epel eta, bueno. Orduen entzuliek, ez atara bainu jantzizek, baina trikinisek aukin orka joien. Trikinisek eta... Tapautxo Tarteko zozer. Muti jobe bai, trikinisek ondo sauzi. Gogoratu gurot eta haue zer moduen, tatu moduen, ez dala bape erraru negu bukaen eta udabarri hasikera nolako temperatura hotzako kiki, Igez, konfinamentuen egon gainen, baina ez dakit gogoratzen dozuen, martxoako eta sortzi zen zan... Martxoako eta sortzi zen zan, edurre beren, Durangaldien beren eiaben egune, gara izuritu eiaben, eta isorretan bertan, kopo batzuk ikusten, jausten ikusi gainu zen. Ze gogoratzen basari, pasuan neguen esaben edurrikein Durangon eta isorretan, esaben edurrikein egun horretan bakarrik, lau kopo eta jau da barriz izan. Osa, hori bitxikeria eta dutu moduen. Astero guztaren jakuz ekarti bitxikeriak eta asterongo bitxikeria hause. Orduen eurten igezko moduen, egizeko zen Kandelario bero, neguek ero. Oidek. Ostra, ikusteot hemen bate kasu itxostela, Ondo, Ander. Erto. Da, hoiz izen da? Hoiz izen da, dana, bai. Hoize, 3-4 egunien freskuria aguantau eta gero barri dugu izi eta mangala burre. Hori, egun batzuek txaketak aguantau? Bueno, bufandiatara, pizkate fardau, olentxauk ekarrizku bufandiaz, da gero barri dugu bikin ipini bier. Oso ondo. Hau izen da aste honetako Isorta tropikala, benetan hotza eta berue, izena daño moduen denpora tropikala dator. Oidek, sol y sombra. Epel.